azaldu dugu zer diren mikrogoerak, makrogoerak, eta aplikatu dugu, eta definitu egin dugu, gure txanponen adibide batean. Eta oraintxe, gure helburua izango da pasatzea honen definizioa sistema fisiko batean. Bueno, lehenengo eta behin, sistema fisiko batean daukagu partikulak, olakoak. Esate baterako imaginazazue gas bat. Eta gas horren barruan daude molekulak hortxe mugitzen, ikitzen, abiadura diferentetan, posizio diferentetan kokatuta. Adibidez, imaginazazue, hementxe daukagula, hauek direla, gure gas horren barruan agertzen diren molekulak. Lehenengo eta behin, zehaztu behar duguna eta buruan eduki behar duguna partikulen kopurua itzela dugula. Adibidez, gutxi gora bera, honen multipliketa bat izan daiteke 10/23 zentimetro kubikoko. Eta hori da imaginezina. Ja ez dira lau partikulak txanponen adibidean genuen bezala. 10/23 zentimetro kubiko bakoitzean. Hori da, zaila imaginatzea, zaila da buruan eukitzea zer diren partikula kopuru hori. Adibidez, orduan, zer da mikroegoera bat? Mikroegoera bat zehazteko, sistema hori osatzen duten partikula bakoitzaren egoera zehaztu behar dugu. Hau da, gure gas horretan, dauden molekula, egoera zehaztea izango litzateke, non dagoen kokatuta, eta ze abiadura duen. Eta horrekin ja, partikula horren egoera, neurri handi batean ja zehaztuta egongo litzate. Baina imaginazaz, horren beste partikulekin zehaztea hori da imposiblea. Horregatik, gure helburua ez da izango zehaztea zein den partikula bakoitzatuen egoera. Horregatik, joan bagara pixka bat gorago eta aztertu behar dugu makroegoerak aztertuko ditugu. Makroegoerak zer dira? Makroegoerak adierazten dute zenbat partikula dagoen egoera posible bakoitzean. Zeintzuk diren zehaztu gabe. Adibidez, makrogoera bat izango litzateke zehaztea zenbat partikula dauden energia batekin. Eta energia kontziatzen badugu gas horren barruan dauden partikulak aske mugitzen direla, haien arteko elkarrekintza arbuiagarria dugula eta bakarrik beraz energia zinetiko dugula, orduan zehaztu beharko genuken zenbat partikula dauden energi baterako. Energi diferentetarako, ze partikulen egoera ez dira dana guztiena, ez da berdina izango. Orduan, energia diferentetarako, partikulen kopura diferentia izango litzateke. Orduan, mekanika estatistikoaren helburuetariko bat izango da aztertzea, adibidez, zenbat partikula dauden energia balio bakoitzarako. Eta horrek, hori jakinda, gero beste urratza batzuk eman beharko ditugu makroegoerak eta fenomenologikoki eta esperimentuetan ikusten duguna azaldu ahal izateko partikula bakoitzak dituen ezaugarrietatik abiatuta.